pandemia hasi zenean, bigarren batxillerren nengoen, eta hasieran historia ikasteko 15 egun zoragarritzat hartu genituen epe hori, baina egoera larritu egin zen, eta online klaseak, gero selektibitatea egin genuen uztailan, hilabete luzea izan zen, uda osoa ikasten, baina denok orain unibertsitatean gaude eta dena pasatu egin da. Arau malgutze horretan, oraindik ere gure sektorean arauak oso oso zurrunak dira. Eta ahalegin izugarriak egun behar ditugu gure egunerokotasunean. Musukoak, burbuilak, distantziak, ikaslek primeran moldatu dira. Irakasleok musukoak eraman behar izateari, espazioaren antolaketa berriari eta harreman murrizte horri. Nabarmendu nahi dut txikitxoak izan duten erantzuna. Merezi dute aipamen berezia, ikasgai itzala eman ziguten eta ematen ari dira gaur egun ere.